Geldirik egoten zer den ez dakite Kalakan taldekoek. Madonarekin larogoi kontzertu pasa eskaini ondoren, taulen gainean daude berriz ere, larun batean Donostian, eta biharamunean Korrikan Lapurdiko hiriburuan. Kalakan hirukotea lasterka bizi da, grabaketa eta elkarrizketa askoren artean, baina pozik. Gozatu dut, hori alde batetik, biedaien aldetik, eta gero nola zez esperientzia profesional horren aldetik ere bai. Horako oportunitate bat ez dugu bialdiz zukaiten ahal, horako lantegi handi baten lan egitea, beraz profesionalki gauza hainitz ikasitugu eta erakargirria da. Madonna gaualdi batean ezagutu zuten, lagun bilakatu ziren eta elkarlana hasi zen. Gogorra izaten altzen eta exigentea ere behi langilekin, mena gogorra gozen bere buruarekin oino. Baginuen lotura nahiko berezi bat, idurizuen batzuetan ez ama bat, baina arreba handi bat, bete hainitz kasu egiten zuen bestean hola zen. Uste dut ikusgarri handi horiek ekartzen dutela anitz liliura memento batez, memento labur batez, bi horrenez. Gero emozionen aldetik eta zerbait eskaz da ene iduriko. Kalakan hirukotea disko berria prestatzen ari da eta apirilaren 8ean bira hasiko dute Lapurdiko areto honetan.